Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, esperimento bat ikusiko dugu. Bideoan ikusten duzuena, emakume bat dabilela gurpil bateri buelta asko emuten. Gurpilak abiadura duenean, emakumea plataformara igotzen da. Eta errubeda bira egiten dau, eta neskak mugitu egiten da zebez egin gabe. Hau zergatik gertatzen da. Hau momentu angularragatik gertatzen da. Goazen arbelera. Bideoan efektua ikusten dugu. Lehendabizi emakume bat dugu gurpilari abiadura ematen diona eta gero plataformara igotzen dana. Plataforman egiten dagoena da errubeda biratu eta bera plataformagatik biratu egiten da. Hau, esan dakoa, momentu angularragatik da. Momentu angularra esan ganezake dela objektu batek daukon mugitzeko joera edo indar hori kentzeko indarra esan genezake dela. Momentu angularra pisuangatik, pisuaren arabera da, zenbat eta pisua altuago izan, momentu angularra handiago izango da, gorputzak daukon abiadurangatik ere, edo zentrotik dagoen distantzia. Zentroa baldin badau, bere puntu inertzialean erdian baldin badau, edo puntu honetatik kanpora baldin badau. Azkenean gertatzen dana da, errubeda abiadura asko daramanez, eta neska ona gainera igotzen denean, errubedaren indarrak hortik ateran nahi dau. Beraz, bera indarra kanpora bidali nahi du. Horregatik, biratzerakoan, berak indar hori kanpora bidaltzen dau, eta horregatik bera bebai biratu egiten da. Beraz, hau izan da dana. Mi esker ikusteagatik eta goberatu. Sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.